no son solo los 12 que veis aquí, son 42, pero la mayoría de nosotros, tanto vosotros, los niños y las niñas, como los adultos, solo conocemos 3 o 4, ¿no? Estos que veis aquí atrás son los más representativos, los fundamentales, que nos sirven para estar protegidos y desarrollarnos en buenas condiciones, ¿no? Vamos a dar comienzo a la lectura de los derechos y los deberes que han realizado en clase el alumnado de quinto y sexto de primaria de Ochartaga y San Félix. Derechos y deberes. Sí, también tenemos deberes, pero no son los que nos mandan para casa. Ser da bete behar bat es hacerte responsable de ti mismo, estudiar, respetar a los padres y madres, profesorado, compañeros y compañeras, y respetar el medio ambiente y tu pueblo, cuidar del mobiliario de la escuela y del barrio, de los libros de la biblioteca. Pero bueno, vamos a dejar a vuestros compañeros y compañeras para que nos expliquen mejor. Venga, aurrera. Parte hartzea, informazio egokia jasotzeko eskubidea beste haur batzuekin bildu eta parte hartzeko eta nire iritziak aintzat hartuak izateko eskubidea. Gure iritzia eman eta babes besteen iritzia entzun behar dugu. Babesa, nire gorputza eta nire sentimenduak minduta ez izateko eskubidea, tratu txarrik, laidorik edo sexu abusurik ez izateko, zapalduta ez izateko eskubidea. Besteak errespetatu eta zaindu behar ditugu. Elkartasuna, herriek munduko haur guztien garapenean lagun dezaten eskubidea. Besteekin partekatu eta lagundu behar dugu. Haurrak aurretik, erabakiak aurren premietan ainoratu hartuak izateko eskubidea. Beste aurrei lagundu eta guztion beharrak kontuan hartu behar ditugu. Ongizatea, nire gurasoek ni diuntasunez garatu eta bizitzeko behar babesteko baliabideak, eskuratu ahal izateko eskubidea. Gure gorputza eta osasuna zaindu behar ditugu. Bakea, indarkeriarik gabeko gizarte baketsu batean bizitzeko eskubidea, elkartasunezko tolerantzia eta adizkidetasunezko espiritu batean hezitzeko eskubidea. Ez dugu borrokatu behar eta bakean bizi behar gara. Nortasuna, naizen moduan errespetatua izateko eskubidea. Nire nortasuna garatzeko eta nire sistemeen eta tradizioen arabera bizitzeko eskubidea. Guztiak diren moduko onartu behar ditugu. Familia izateko eskubidea. Maite eta orientzaten nauen familia batean bizitzeko eskubidea, gurasoekin batera, jarduerak burutu eta haiengandik bereiztu ez, izateko eskubidea, nire ongi izaterako beharrezkoa espada behintzat. Jolasteko denbora, lekuak eta jolaskideak izateko eskubidea. Ondo jolasteko arauak bete behar ditugu. Kalitateko hezkuntza jasotzeko eskubidea dugu. Zu irakurri duzu, ez? Zu? Ikasteko beharra dugu. Zuek? Diskriminatua ez izateko eta behar izan ez gero trataera zein arreta berezia jasotzeko eskubidea. Kontua ez da berdinak izateko eskubidea izatea. Desberdinak izateko eskubide berberak izatea baizik.
diskriminatuta ez izateko eta behar izanez gero, trataera zein arreta bereziak jasotzeko eskubidea. Osasuntsu egoteko ondo elikatu eta aktiboak izan behar dugu. Osasun arreta izateko eta ohitura osasungarriak garatzeko eskubidea daukagu. Bueno, ahora ya conocemos un poco más los derechos y los deberes, ¿verdad? Norda Labasu es la primera mujer que hizo rap en Euskadi. Hace ya una pila de años, ¿no? Unos 20 por ahí. 30 me dice. Y una de las artistas más conocidas de rap en España. Además de apoyar y organizar festivales con otras mujeres raperas de aquí y de distintos lugares del mundo. Así que es un honor tenerla aquí con nosotros. Nahi duzunean. Bueno, aber ateratzen den, bai, egunon, gu egin dugu kanta bat, saiatu gea, bai, txuleta daukagu badazpada, baina lasaitasunez. 3, 2, 1... Egunon, ongitorriak, hau da gure historia, heldu gara, mundu aldatzera, hauek dira gure eskubideak, etorri gurekin abestera. Non dago, berdintasuna, gaur hartuko dugu guztion artean, azke izan, apurtu kateak! Klika! Denbora aurrera doa! Tik-tak, tik-tak! Denbora aurrera doa! Tik-tak, tik-tak! Etxe bizitza, familia, osasun arreta, ezotzen garenean, atzenera, ez dugu onartuko arrazakeria, ez dugu onartuko indarkeria, ez dugu onartuko zure jarrera, ez dugu onartuko zure gaiak. Klika! Klika! Nola? Klika! Berriz ba! Klika! Tik-tak! Orain bai, ez? Ba! Denok dauzkagu eskubideak, kalean, etxean, gure bidean, klasean mesedez errespetua, adi entzun, gure taupadak. Pum, pum, pam, pam, pum, pum, pam. Bago de jolasten, bongo kutxetan, hau da gure rapa jarri arreta, etxuzel datorren zabaldu mesua. Berdin du, neska do mutila, berdin du. Zure marrean, margozen gaude mundu berri bat, elgarra egin duz bideon artean. Pum, pum, pam, pam, pum, pum, pam. Gugara, Ortuellako gazteak, pum, pum, pam, pam, pum, pum, pam. Gugara, herriko tapadak, plater bat beti mai gainean, oea, gauean, beroa, gaizatuz espero, beti medikuak, hemen zure familia, denok dauzkagu eskubideak, kalean, etxean, gure bidean, klasean mesedez errespetua, adi entzun, gure taupadak. Pum, pum, pam, pam, pum, pum, pam. Hauek dira gure eskubideak. Pum, pum, pam, pam, pum, pum, pam. Hauek dira gure eskubideak. 6-7